Eta prozesue pasan urte osoa ibili gara horretaz eta zeuse bagi jaube bai, bukatu gendun urte honetako urtarrilean eta bueno, prozesu izan dira beharrezkoa ikusita Euskal Gintza osoaren krisi egoera, EHren krisi egoera bebai eta Euskararen berreskurapen prozesu bai geldiri dagoela, ez da? Osa, egin dire gauza asko, lorpen asko, baina ailegatu gara egoera batera non azterketak enbiar dire etorkizunera begira ze norantza joan, ezta? Horren EHken jeu beren egoeta prozesue eta ba etorkizuna ibera azkenean bueno ba markatu ditugu lehentasun batzuk EHken hemendik aurrea ze lan ildo jarraituko dituen pixkat markatzeko gure lehentasunak zein dian markatzeko herriz herri. Eta bueno, baita ere gure helburu nagusietako bat izango da EHren berrantolaketa bat gauzatzea, barne berrantolaketa bat. Azkenean, ba Fernandek esan duen bezala krisi egoera batean gaude. Bai. Jende gutxekin, zailtasun askokin. Bai. Eta ba hori, aurrena egin behar duguna da gure barne antolaketa berregituratu. Eta behin hori lortze duenean, bazkide berriak, baliabide gehiago dazko duenean, ba bueno, markatu ditugun lehentasun horiei, ba aurre egiten hasi. Hortako da laguntza berko deu. Bai, ba gero Euskal Gintzagaz eta bueno, prozesu hau erabili du metodologia hori erabiliko da bai hemendik aurrera, ezta? Ba Zabala alden eta parte hartzailena, ez bakarrik EHko kidea, baizik eta hor sare bat sortu, ze lehentasuna marketu bideu hemendik aurrera EHek, apurtxu bete inguruan sare bat sortzen saiatu, aportatu alde esaten beste modu batera, ba naiz eta ez egon EHko talde baten. Bai. Edozein laguntza, edozein laguntza aportazioa, Bazkidetza kanpaina handia behar nahi da. Aurre EHko hilduakin jarraitzeko ba, indarrak hartu eta bai. Eta hori talde gogor bat. Bai, irakurketan egin dugun guzti hori gutxi dela bera, ez da? Eta, hombre, hori nio, eusen zehaztek eta uste, bai, ez da? Hemendik aurrera, ba, zeri heldu eta, klar, esken bilen, gu bezkara danaren erantzunaren jabe. Orduen, hori bide hausnarketak gu Euskal Gintzagaz eta hori da zen. Gure esku da, saiatu gure esku dagoena, baina bestekin batera, arroko zo barri zegoen. Ezkerrik asko.